Azken egun hauetan PNV eta PS Euskadiko Ezkerraren artean ikusten ari garen desberdintasun eta deskalifikazioek erakusten digute beraien interes propioak eta alderdikoiak herritarren interesen aurretik jartzen dituztela. Eta gainera ez daukatela proiektu konpartitu bat Gipuzkoarentzat. 2023 urteko foru hauteskundeak irabazi genituenean esan genuen PNV eta PSren arteko akordio hori eta eredu hori agortuta zegoela, eta hain zegoen agortuta Gipuzkoan ze ekuazio hortara Partido Popularra ere batu behar izan zuten beraien botereari mantentzeko. Aste honetan izan da aiesa egite, egun hauetan da Pasaiko portua, eta gure begirada pixka bat gehiago zabaltzen balin badugu, etxebizitza bezalako gai garrantzitsu batean, hain zuzen ere aritu dira eztabaidan, fotografia batean nor ateratzen den edo titular batean nor ateratzen den etxebizitzaren arazoari benetako erantzunak eman beharrean. Ikusten dugu sekulako desgobernantza dagoela, eta lidergo falta handia dagoela, eta interes partidistak lehenesten dituztela. 2023ko hauteskunde gau hartan neronek eskua luzatu nien beste modu bateko gobernantza egin genezan elkarren artean. Eta uste dugu argi eta garbi konfrontazioko politikatik kolaborazioko politikara pasa behar dela. Besteak beste lurralde honek honela eskatzen duelako, besteak beste jendeak horrela eskatzen duelako, eta jendeak horrela nahi duelako. Eta hori da guk egiten diegun gonbitea.